8 kontuak. Neguko beste ego batzuetan bezala, Eskarozeko zenbait emakume lohitzune auzoko etxe batean bilgu ziren iruteko eta ehuntzeko. Bilgu horietan, behiadak deiturikoak kontu kontari aritzen ziren, txaltxigorri opilak eta basaka kopak lagun. Sua haitzean txingar itzili batzuk besterik ez zegoenean, hori errautzez estali eta etxera joan ziren. Etxetik ateratakoan kaleak ilun egon ohi ziren. 8 baten haua bezain beltz. Horregatik kriseilu zume baten argitan pilatzen ziren, elkarrekin joatekoa eta gau ilunak eragindako beldurraren aitxikara usatzeko. Gau hartan elurrak urratsak moteltzen zituen. Etxez etxe joan ala emakume taldea bakantzen joan zen. Azkenean emakume bakarra geratu zen. Ibaiaz bestealdean zegoen Ipar Jauregi etxera joan behar zuena. Egunsentiko argia urratu baino lehen alarma oihuak entzun ziren herrian. Ipar Jauregiko etxeko andrea ez zegoen etxean. Laster zubitik hurbil elurraren gainetik luzatzen zen artilezko ari bat aurkitu zuten, eta ondoan txakur batenak ez ziren oinatsak. Bihotza kolkoan zutela aria aurreko gauean erabilitakoa zela eta oinatzak otsoarenak zirela antzeman zuten. Piztiak errestan eramanda matazaren aria askatzen joan zen eta ikusi zuten Nabazkeneko bidean barneratzen zela. Luze ibili gabe ariaren beste muturrean ardatza eta txaratxatu gabeko artilezko bola bat aurkitu zituzten. Inguruan elurrak gorriz tindaturik dir-dir egiten zuen. Iluntzean hil kanpaia jo zituztenean otsatetik gaindi 8 bakarti baten uluak erantzun zien bere lurren jabetza aldarrikatuz.